Astelena dugu eta berriro ere Eusko ikaskuntzaren tartea. Gaurkoan literaturari eskainiko diogu. Pio Barojaren heriotzaren 50. urte hurrena betetzen denean, Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak idazleari buruzko jardunaldi batzuk antolatu dituzte. Barojaren obra, bizitza, ingurua aztertuko dituzte, ikuspuntu desberdinetatik. Txuma Lasaga Gaster da hizlarietako bat. Gaur bertan Iruñan izanen da, Deustuko Unibertsitatean literaturaren teoria eta literatur kritika katedraduna izana da Txuma Lasaga Gaster, eta egun bertako irakasle emeritua da. Eta telefonaren bestaldean dugu, kaixo, arratsaldeon Txuma. Arratsaldeon. Pio Baroja hartuko duzu eza, gaur arratsaldean mintzagai. Askotan egin den galdera izan daiteke, baina Pio Baroja euskal idazlea da? Bai, dudarik ez, dudarik ez, niretzat euskal idazleak, bueno, euskal ulertzen baldin bada, euskaraz hitzeitea edo idaztea ez da euskal idazlea, baina eske hemendik problema sortzen da bi hizkuntzetatik ez dakit nola esan, bi hizkuntzetei buruz, alegia. Alde batetik euskal eta basko ez dira gauza bera adierazten. Euskal idazlea da berez euskaraz idazten duena. Baina eskritor basko izan daiteke ez bakarrikan euskaraz idazten duena, baizik eta espainolez edo frantsesez edo Euskal Herriari buruz idazten duena. Eta Barojaren kasuan nik uste dut bere Euskal Herrikotasuna ezin daiteke ukatu. Beraz, alde honetatik. Ez hizkuntzagatik, baizik eta idazten duenagatik eta sorterriarengatik ere izan daiteke? Bai, eta bere espirituarengatik ere bai, Barojak beti bere euskotasuna aitortu zuen eta defendatu zuen, eta alde honetatik nik uste dut ez euskal idazlea, baizik eta eskritor basko edo eusko idazlea dela dudarik gabe. Idatzi zuen aipatu duzu, bere balio ideologiko ez, eta zer esan zen ezake, erreakzionario zen? Ez dut uste, baizik eta alderantzizko ba. Erreakzionario ez, baizik eta Barojak beti posizio edo jokaera oso progresistak eta defendatu ditu. Naiz eta nolabait esateko alderdi batzutan nahiko jokaera ez dakit, reakzionario, baizik eta defendatu. Baizik eta Baroja oso anarkikoa zen eta edozein konbentzioren aurka jokatu zuen beti. Balio ideologikoak alde batetik eta literarioez zer esan zen ezake? Bueno, literaturaren aldetik nik uste dut Barojak novelari ez bakarrikan ezagunetako bat dela, baizik eta nik uste dut Galdosekin 19. eta 20. mendeko Espainiako literaturan gailur gorenak okupatu dituztela. Eta gaur egungo ikuspuntutik, gaur egun irakurleak gustoz irakurtzen du oraindik Baroja? Bueno, nik uste dut Baroja beti irakurtzen da. Nik ez dakit noraino zeren eta hortarako estadistikak edo egin beharko litzateke, baina nik uste dut Barojaren novela ezagunenak beti irakurtzen direla, eta gaur egun ere bai. Eta froga bat izango litzateke bere novelarik importantenak edo ezagunenak eman dezagun Zalakain el aventurero edo La busca
edo El árbol de la ciencia, edo Camino de perfección, asko saltzen dira gaur egun ere. Gaurko zure hitzaldira edo ponentziara bueltatuz, Txuma, esan beharra da, arratsaldeko 8 tik aurrera izanen zaretela erraldoien txokoan, zure gaia izanen da Pio Barojaren literatur unea, 88ko belaunaldia, eta euskal munduaren gaineko Barojaren soa. Zakit, aurreratzen aldi duzun, pixatezuk horre planteatuko duzun teoria edo. Bueno, alde batetik Barojaren testu inguru literarioa aipatzekotan, nik uste dut beti aipatzen dela 98ko belaunaldia ez da, baina gertatzen dena da, Baroja bera alde batetik berak uko egin zien belaunaldi horri, eta esan zuen ez dela existitu alako belaunaldiak, eta existitzekotan bera ez dagokiola belaunaldi horri, hori alde batetik. Eta gero gaur egungo literatur historiografian gero eta gehiago dudatan jartzen da 98ko belaunaldia. Zeren eta hori Azorinen asmakeria izan zen, eta berak ematen dituen arrazoiak alako belaunaldia ezartzeko ez direla edo ez dira ikusten gaur egun ala indartzuak edo belaunaldi baten finkapena justifikatzeko. Ez da ikusten korriente literario bat bezala edo? Ez, eta nahiago izaten da literatura fin de siglo edo modernismoa edo olako zerbait aipatzea, ezta? Nola baitero orduan Barojari arrazoi ematen dio teoria horrek? Bai, alde hortatik bai. Eta Baroja izan zen lehena eta indartzuena belaunaldi horren existentzia dudatan jartzeko eta nolabait ukatzeko. Beraz, zure hitzaldiaren aldeetako bat hori izanen da, 88ko belaunaldi hortaz hitz egin, eta gero naizta zerra aipatu dugun hasieran euskal munduaren gaineko Barojaren soa. Zakit izenburupe hortan zer adieraziko duzun? Bueno, alde honetatik nik uste dut Baroja obra askotan Euskal Herriaren irudia eman duela, euskal gaiak, euskal pertsonaiak eta abar. Eta alde honetatik nik bereziki aipatuko ditut bi trilogia edo hobe tetralogia esango genuke, zeren eta naiz eta Baroja bere novelak ez guztiak baina gehienak behintzat trilogia moduz edo trilogien bitartez banatu zituen. Baina kasu batzutan ez ziren trilogia baizik eta tetralogia. Eta hori gertatzen da nik aipatuko ditudan noveletan. Alde batetik badaude las novelas de la tierra vasca, delakoak. Eta multzo horretan sartuko lirateke La casa de Aigorri, Barojaren lehenbiziko novela, gero Zalakain el aventurero, El mayorazgo de Labraz, eta azkenik atera zen 22an nik uste dut La leyenda de Jaun de Alzate. Berez, La leyenda de Jaun de Alzate ez egokion trilogia horri, baina kontutan izanik gaiaren aldetik euskal gaia tratatzen dela novela horretan, erantzi zitzaion multzo hori, novelas de la tierra vasca. Eta orduan nik uste dut multzo hori dela importanteena Barojaren Euskal Herriari buruzko ikuspegi literarioa eta poetikoa aztertzerakoan. Eta bestalde batetik Las novelas del mar, deituak ere aztertuko ditut, zeren eta Las novelas del mar naiz eta gaiaren aldetik eta tokiaren aldetik ez gertatu Euskal Herrian, baina bere protagonistak euskal marinoak edo dira.
euskal nolabait esateko abentureroak. Zeren eta Barojaren itsasoa abenturarena da, dudarik gabe. Hortaz, Pio Barojaren obra eta bizia aztertuko dituzte 4 egunotan. Aurrerapen bat egin izan nahi dizuegu gaurkoan. Datorren astean berriro ere jakinduria zabaltzen saiatuko gara Eusko Ikaskuntzaren saioan.